Hasiko gara Jose Azurmendiren omenaldiko lehenengo saioarekin. Ezer baino lehen eskerrak ematea tokatzen zait, eskerrak etorri zareten guztioi. Zalantza geneukan 50 edo 150 lagun izango ginen. Nik uste dut 50ak pasa ditugula eta geroko saioan 100ak ere inguratu ditugula, seguru asko. Eskerrik asko beraz etortzeagatik eta eskerrik asko Zegamako udalari ere omenaldi hau antolatzeko proposamen, prestasun guztiak emateagatik. Eskerrik asko Jose Azurmendi katedrari ere laguntzeagatik omenaldi honi forma ematen eta gaur hemen egoteagatik gurekin batera. Nik uste du guztien artean asmatuko dugula Jose Azurmendiri merezi zuen omenaldia ematen. Dakizuen bezala, 2025ko uztailean batean hil zitzaigun Jose Azurmendi eta urtemugaren karira antolatu du gaurko saioa. Ez naiz luzatuko, seguru asko, nik baino gauza interesgarriagoak esango dituztelako ondoren datozen guztiek, baina pixka bat goiza nola antolatu jakin dezazuen, errepaso txiki bat emango diot kartelari. Omenaldiak 2 zati izango ditu, hemen egongo gara 12 eta 4 arte, gutxi gora bera, ekitaldi akademiko hau egiten. Jose Azurmendik bere pentsamenduaren eta kulturgintzaren bitartez Euskal Herriari egindako ekarpenak bistaratzeko asmoz. Eta horiek jarraipena izan dezaten dauzkagun egin beharren eta ekinbideen inguruan jardungo dugu. Horretarako lehenik Iñaki Zabaleta Gorrotxategi hartuko du hitza, eta ondoren mahai inguruan Azurmendiren 3 irakurle fin eta aditu izango ditugu ekarpen horiek alaitzen. Gero, hemengoak amaitutakoan udaletxe alboko plazara joango gara, udaletxeari begira jarriz gero eskuinetara gelditzen plazara. Denbora handirik galdu gabe, ze 5 minutu pasatxo ero badaude oinez, orduan 12:30 hastea da asmoa, tertuliak eta ekitaldia eta gerorako ustea gomendatzen dizuegu. Eta omenaldi hartan, hitzaldi laburrez, bertsoz, abestiz eta dantzaz egingo diogu 2. omenaldia Jose Azurmendiri. Goiz osoko saioa dugu aurretik beraz eta abiatu egingo gara. Aurkeztuko dizuet Iñaki Zabaleta Gorrotxategi, seguru asko ezagutuko duzuek gehienok baino. Filosofian doktorea da, Koloniako Unibertsitatetik eta EHUko irakaslea gaur egun, hezkuntza filosofia eta antropologia fakultatean. Urte luzetan izan zuen bide lagun eta lankide Jose Azurmendi, eta gaur egun Jose Azurmendi katedrako zuzendari lanetan ari da, 2019an sortuz geroztik. Lehen eskutik azalduko digu beraz, Jose Azurmendi katedran zergatik eta zertarako ari diren lanean. Bueno. Nire aldetik egun ondenoi ere bai, eskerrik asko etortzagatik. Esan bezala Jose Azurmendi orain dela urte bat hiltzen, baina zentzu baten esan dezakegu gure artean dagoela oraindik. Badakit oso romantikoa dela horrela esatea, baina zentzu baten ere horrela da. Gure oroimenean dago, bere obran daukagu, eta alde horretatik begira, horrelako ekitaldi bat ez da bakarrik atzera begiratzea eta gogoratzea eta ospatzea egindakoa, baizik eta baita ere aurrera begira indarra hartzea. Horregatik hitz egin nahi dizuet gaur Jose Azurmendi katedrari buruz eta funtsean 2 galdera formulatuz, klasikoak, zergatik eta zertarako. Berak ere horrela idatzi zuen artikulu famatu bat, zergatik eta zertarako euskaldun, zergatik eta zertarako Jose Azurmendi, jakinen ale berezia ere izan zen, eta hau ere izango litzateke helburua, ez? Zein da horrelako katedra baten izateko arrazoia. Aritzek esan duen bezala katedra sortu zen 2019an. Orduan hitzartu zen, hitzarmen bat sinatu zen, Gipuzkoako Foru Aldundiaren eta Euskal Herriko Unibertsitatearen artean, eta sinatu zuten biak hementxe daude, Markel Orano eta Nekane Balluerka, eskerrik asko, orduan sinatzeagatik eta gaur hemen egoteagatik.
Eta aipatu nahi nuke hauekin batera baita Juan Mari Torraldai, jakineko lehendakaria zen momentu hartan, eta bereziki bultzatu zuen ideia hau. Nik uste dut oso gainean egon zela eta berari ere asko zor diogu. Eta geroztik horrela gabiltza, euskarazko ikerketa filosofikoa sustatzen, zabaltzen, ahalegin horretan behintzat. Katedraren izen osoa hartuko dut abiapuntu bezala. Katedraren izen osoa da pentsamendu garaikiderako Jose Azurmendi katedra. Eta gustatuko litzaidake hitz bat gehitzea hasieran. Euskal pentsamendu garaikiderako Jose Azurmendi katedra. Printzipioz eta besterik gabe esango genduke hori dela bilgune moduko bat, edo tresna bat euskal pentsamenduaren inguruan kabiltzan ontzat. Baina nik uste, eta horretan saiatuko naiz, merezi duela sakonago begiratzea eta galdera batzuk egitea ulertzeko zer dan hori edo zertarako kabiltzan hemen. Lehenengo galdera izango da, zer da pentsamendua? Ez naiz filosofia honditan sartuko, baina uste dut zerbait behar dugu. Bigarren galdera izango da, zer da euskal pentsamendua, edo zeri deitu diezaiokegu euskal pentsamendua. Hirugarrena, zer da euskal pentsamendu garaikidea, hor denbora kontuak sartuko ditugu, eta gero hori borobilduko dugu Jose Azurmendirekin. Hau izango da gutxi gora bera egingo dudanaren gidoia. Lehenengo galdera beraz, zer da pentsamendua? Jose Azurmendik esaten du, behin baino gehiagotan, esku lana dagoen bezala badagoela ere buru lana. Hori da pentsamendua, burua astintzea. Eta interesgarria da alde horretatik ikustea nola pentsatu hitza zuzenean lotuta dagoen pixatu hitzarekin. Euskara ez dator latinetik, baina latinetik hitz asko hartu ditu eta hauek adibide. Jarraitu egingo dugu orduan. Esaten ari nintzen lehenengo galdera, nire ustez garrantzitsua dela, pentsamenduaz pentsatzea. Esaten nuen esku lana dagoen bezala, badagoela ere buru lana, hori dela buru astintzea. Eta esaten ari nintzen justu, etimologikoki ere, pentsatu hitzak lotura zuzena duela pixatu hitzarekin. Eta pentsatzerakoan, beste modu batean esan da, ideiak pixatzen ditugu. Ideiak pixatzea da balantzan jarri, batzuk alde batean, beste batzuk bestean, oreka bilatzeko asmoz. Orduan, pentsatzea bera irudikatu dezakegu orekatze ariketa bat bezala. Ideien orekatze ariketa bat bezala. Ideia horiek izango dira errealitateari buruzkoak, bai gaurkoari buruzkoak, atzokoaz, iharkoaz ere, helburua da errealitatea den horretan eta izan daitekeen horretan hobeto ulertzea. Filosofia hitza gertu dago. Ez dira berdin-berdinak, baina gertu dago. Eta segurazki kanpoko batek galdetzen baldin behar digu zer dan filosofia, esango digu, segurazki arrazoiarekin, filosofiak ez duela zertarako balio, edo rollo bat dela, eta zentzu batean horrela da. Filosofiak ez du balio tornioak egiteko, baina balio du balioaz pentsatzeko. Zergatik zerbait kontsideratzen dugu baliotsua edo balio gabea. Horretaz hausnartzeko balio du besteak beste pentsatzeak edo filosofiak. Eta rollo bat da, aspergarria da, baina garrantzitsua. Garrantzitsua da gutxienez robotak izan nahi ez baldin badegu. Nolabete kritikoki zerbait egin nahi baldin badegu. Gure eguneroko bizitzan nahiko modu automatikoan edo mekanikoan funtzionatzen dugu. Eta hori ere ez da berez txarra. Askotan gauzak egiten ditugu, horrela egiten ditugulako. Ohitura hor dago, tradizio hor dago, eta horrela justifikatzen dugu egiten duguna. Eta esan bezala ez da derrigorrez txarra, praktikoa ere bada. Adibide simple bat, seguro gaur ere etxera joaterakoan denok, eta mailan esertzerakoan, bakoitzak bere lekua hartuko du. Ez dago inon idatzita, baina bakoitzak bere lekua du. Ohitura arau bihurtzen da, eta hori esan bezala praktikoa da, gauza batzutan. Claro, horrela iritsi gaitezke justifikatzera edozein gauza tradizioak esaten duelako. Eta hor sartzen da, esango duke pentsamendu kritikoa. Modu batean edo bestean, stop egiten dugu, gertatzen denaren inguruan hausnarketa egiten dugu, kontzientzia hartu eta aldatu behar baldin badira gauzak, aldatu. Konparazio moduko batean, esan dezakegu,
pentsatu gabe ibiltzen baldin bagera, iritsiko garela pentsatzera bizik garen bezala. Ja kritika puntu bat sartzen dugunean esan dezakegu saiatu gaitezkeela bizitzen pentsatzen dugun bezala. Eta joko horretan mugitzen gara. Esan nahi nuke ere pentsamenduarekin lotuta, askotan uste denaren kontra edo pentsamendua askoz ere lokalagoa, errotuagoa, lurra hartzen duela, askoz gehiago uste duguna baino. Unibertsaltasuna, neutraltasuna, objetibotasuna, jakina, ideal bezala ere horregongo dira, baina pentsalariak ere ez daude zeruan, ez daude airean. Bakoitza pentsatzen du bere inguruko arazoez, bizitzaz, kezkatzen duen horretaz. Eta hori horrela da, eta horrela izan behar du gainera. Modak ere eragina du. Filosofian, pentsamenduan, urte batzuetan, tarteka, gai bat mai gaineratzen da, eta mundu guztia hartzen, hasten da horretaz idazten, hitzaldiak ematen eta abar, badoka bere alde ona ere. Momentu batean konturatzen gara, ahaztuta genuela esparru bat edo gai bat, eta landu egiten da. Bere alde txarra ere eduki dezake, ze batzuk ere apuntatzen dira karro horretara, nola bitezategatik, modagatik, ondo geratzeagatik, edo kurrikuluma egiteko. Eta esaten ari nazen hau importantea da, batez ere, guk lurra hartuko degulako euskal kontutan. Alegia, bigarren galderara pasatzen naiz. Euskal pentsamendua. Pentsamendua hitz egin ondoren, euskal pentsamenduaz hausnartu beharko ginduke. Eta hau esateko gogoratu nahi nuke nola Azurmendik behin baino gehiagotan erabiltzen duen ekonomia linguistikoaren kontzeptua. Ekonomia linguistikoan gauza raro bat bezala izan daiteke, baina oso simple ulertuta, gizakiok daukagun behar eta gaitasuna hitz gutxikin asko esateko. Eta hori etengabeko kontu bat da gizakion kasuan. Adibide bat, Azurmendik berak ere erabiltzen duena, klasiko bat da. Edarki asko esaten dugu eguzkia atera da eta eguzkia sartu da, baina eguzkia ez da ateratzen eta ez da sartzen. Claro, rotazioaren kontuarekin esplikatzea askoz ere komplikatuagoa da, laburdura moduan esaten dugu eguzkia atera da eta denok ulertzen dugu. Orduan, gauza bat da zer esaten den, eta beste bat da zer esan nahi den. Eta esparru horretan hitz egiten du Azurmendik ekonomia linguistikoaz. Eta euskal pentsamenduarekin antzeko zerbait pasatzen da edo horrela esplikatu daiteke. Ze batek baino gehiagok zalantzan jartzen du guztiz euskal pentsamendu bat ote dagoen. Posible alda. Eta badirudi eskatzen zaigula kasi erlatibitatearen teoria euskaldun bat aurkeztu ahal izatea, edo arrazoimen hutsaren kritika euskaldun bat aurkeztu ahal izatea, hitz egin ahal izateko euskal pentsamendu batez. Eta hori tranpatxoa da. Azken finean euskal pentsamendua lehen esan deten ekonomiarekin lotuta, ulertu daiteke oso modu simple batean, esanez, euskal pentsamendua dela euskal arazo propioen inguruko pentsamendua. Ez gehiago eta ez gutxiago. Euskal arazo propioen inguruko pentsamendua. Eta klaro, hor bereizten jakin barko egon nuke zer den arazoa, maiuskulakien, eta zer diren arazoak pluralean. Etxe bizitza, langabezia, arazoak dira, jakina. Euskal arazoak dira, jakina. Baina ez bakarrik euskal arazoak, frantses arazoak, italiar arazoak, espainiar arazoak, alemaniar arazoak, nun ez da arazoa etxe bizitza. Horrek ez du bereizten euskal arazoa. Eta horretara joan beharko genuke eta hor sartzen da propio hitza. Baita ere, hitz inkomoda, segun eta nola begiratzen den. Azurmendik argi dauka. Arazo propio bat ez hitz egiten baldin badu euskal kontutan Azurmendik, esango du, nola jarraituko dugu, herri bezala, bizirik. Hori da, futxa. Euskal hizkuntz komunitateaz hitz egin dezakegu, nazioaz ere hitz egin daiteke, funtsean hori da. Nola jarraitu euskaldun bezala, bizirik, modu duin batean. Eta nik uste horri begira jartzen gaituela Azurmendik. Euskal hitza ere nahiko nahasia da ikusten dugun bezala. Begiratzen dugu egunkaritan idazten dena edo telebistan entzuten duguna eta bakoitzak modu diferentean ulertzen du. Klasiko bat da, berdina da euskal literatura eta literatura baska, euskal kultura eta kultura baska. Denok berdin ulertzen dugu, Euskal Herria handia da, txikia da, baina handia da aldi berean.
Euskal Herriko Unibertsitatea Euskal Herrikoa da edo Euskadikoa? Euskal selekzioa, Euskadiko selekzioa, Euskal Herriko, Euskadi, Euskal liatuta gabiltza. Eta liatuta gabiltza eta korapiloa hor dago. Claro, nik ez daukat ere soluzio marabillosorik. Baina bai gogorekarri nahi nukela Azurmendik asko maite duen pentsalari baten ideia. Gutxienez ulertzeko zer da hemen gertatzen ari dena. Eta da, hizkuntza beti erdian dagoela. Gizakiaren eta munduaren tartean. Hitz egiten duenaren eta errealitatearen tartean. Orduan, hitzak, hizkuntzak islatzen du hiztunaren ikuspuntua, baina aldi berean errealitateari begiratzen dio. Horregatik ez da posible guk gure aldetik bakarrik esango genduke bozketa baten bidez erabakitzea hitz bat kendu eta beste jarri. Ez da insimplea. Eta beste aldetik errealitatea ere oso konplexua da. Hori ere onartu behar dugu. Eta errealitatea konplexua baldin bada, hitza ere konplexua izango da. Eta hortxe gabiltza, bueltaka. Segurazki asmatu ezinik, baina arazo hor dago. Eta euskal pentsamenduaz planteatzen ditugunean gauzak edo ariketak, nik uste horixe eduki beharko genukeela buruan. Ezin dugu izkutatu, ezin dugu ostrokarena egin, ezin dugu burua lurrean sartu eta arazo egongo ez baliz bezala funtzionatu. Eta gutxi asko begiak ireki eta arazoari zuzenean begiratu beharko genioke. Hori izango litzateke erronka, nola baite. Eta honekin lotuta beste gauzatxo bat ere, euskal pentsamenduarekin lotuta beste gauzatxo bat ere esan nahi nuen. Ze askotan aurkezten zaigu kontrastean bezala, inkluso kontraesanean bezala, euskal pentsamenduaz eta pentsamendu unibertsalaz aritzea. Batak besteak kenduko balu bezala. Lokala, globala, singularra, unibertsala, dena lotuta dago. Azurmendik ere hori 1000 alditan esaten duen zerbait da. Unibertsaltasuna dago singulartasunean eta alderantziz, singulartasuna unibertsaltasunean. Hori da ulertu behar duguna. Eta adibide oso modu simple batean, ardezagun pertsona. Pertsona bat, txikia izan, haundia izan, potoloa izan edo flakoa izan, giza eskubide denak ditu. Balore unibertsala dauka bere txikitasunean ere. Beste modu baten esan da, tamaina ez da importantea. Bueno, hau izan da, pasako nezia 3. galderara. 3. galdera da garaikidearen kontua, euskal pentsamendun garaikidea, denboraren hausnarketa eskatzen zaigu hemen, eta galdetu dezakegu adibidez, noiz arte da ideia bat baliotsua. Badauka iraungitze datarik, edo ez, edo ze zentzutan. Eta nik uste gutxi asko onartu beharko genukeela, gaurko arazo asko zaharrak direla ere. Mozorro berriarekin etortzen zaizkigu, baina funtsean betikoak dira. Horregatik garaikide hitzak ez du esan nahi ordulariari begira esaten dugun zerbait. Kasi esango nuke atemporalitateaz ari garela. Badaude balore batzuk, entre comillas, betikoak direna, edo arazo batzuk betikoak direna. Eta horiek identifikatu egin behar ditugu. Eta hau esplikatzeko adibide bat jarri nahi nuke. Adibide, igual tonto xamar bat da, baina nik uste praktikoa dela. Galdetu dezagun, nor da aberatsa? Batek ederki asko esan dezake, aberatsa dela asko duena. Baina jakina, beste bat etorriko da ondoren eta esango du, markatu. Aberatsa ez da asko duena. Aberatsa da gehiago duena. Ez baldin badauka aberatsak ondoan pobreagoa den bat, ez dago aberatsik. Ez aberatsa, ez pobre. Baina oraindik gehiago, etorriko da beste norbait eta esango du, ez da ere. Aberatsa ez da asko duena edo gehiago duena, aberatsa da gutxiago behar duena. Eta hori sartzen gara beste dimentsio batean, kasi autolaguntzaren dimentsioan. Zergatik esaten den guzti hau? Ez hau bera lantzeko, baizik eta azpimarratzeko horrelako ideiak adibidez, greziar pentsamenduaren garaian, helenismoan, Kristo aurreko 2., 3. mendean oso ohikoak zirelako. Eta oso landuta zeuzkatelako. Eta gaur galdetu dezakegu, horrelako arazoak zer dira? Ordukoak edo gaurkoak? Betikoak? Betikoak. Guri ez dugu zertarako balio, pentsalari batek orain dela 2000 urte, gauza bat oso garbi ikusi izana. Edo guk barneratzen dugu gurea kasuan egunero, edo ez du zertarako balio.
Orduan, denboraren galdera hemen nola bitezen da pixka bat erlatiboa da. Pasatzen zaigu gaur egun ere gure gizarte honetan askar bizi garela. Eta joera daukagula ere pentsatzeko askotan zerbait berria baldin bada bakarrik duela balioa. Kasi innovazioaren tiraniaren pean bizi gara. Edo berria da, edo ez du balio. Eta ez gara konturatzen ze punturaino honek ere trampa daukan berarekin. Ze, klaro, gauza batek balioa baldin badu berria delako, bihar zaharra izango da, eta ez du ezertarako balioko. Beraz, zer da balio? Orduan, ez genuke itxutu behar horrelako gauzekin. Joku moduko bat eginez, esan dezakegu, berrikuntza asko dagoela, baina baita berriketa asko ere. Kontsumismoa sartu zaigu ere pentsamenduan. Ideiak hartu, erabili eta bota egiten ditugu. Zer gertatzen da emaitza bezala? Titular bat. Paso pagina. Horren kontra egin beharko genuke, eta hau, oraindik ere garbiago irudikatzeko gaur egungo euskal arazoekin, eta erakusteko zaharrak berri direla, konparaketa bat egin nahi nuke, orain dela 500 urteko kontu baten eta gaurko beste baten artean. Ikusteko gauzak ez direla hain beste aldatzen. 1555an, Beñat Etxeparek argitaratu zuen euskarazko lehenengo liburua, Lingua Vasco non primitia, ezaguna da. Eta gogoratzen baldin badugu testuingurua, orduko testuingurua, esan behar da, imprenta martxan hasita zegoela, orduntxe, inguruko hizkuntzak italiarrarekin hasita, frantsesa, espainola, alemana, ari zirela beraien hizkuntza bulgareak lantzen, gramatikak idazten, hiztegiak idazten, literatura idazten, itzulperak egiten, eta nik behintzat irudikatzen dut Etxepare Bai? Esaten nuen, nik imaginatzen dudala orduan Etxepare, nola baita esan da, esku altxatzen, esaten, eta nik. Berak ikusi zituenen besteak aberasten, bera pobre sentitu zen. Eta pobre sentitze horrekin buruari egiten dio eta idazteari egiten dio. Azken finean bere galdera da, nola jarraitu dezakegu mundu berri honetan, imprentaren mundu berri horretan, euskaldun bezala bizirik modu duin batean. Eta etortzen geran gaurko kareira, eta ez alda berdina pasatzen. Sare sozialak hotxe dauzkagu, modu itogarri batean, eta guk ere eskualtza dezakegu, eta esan, eta gu? Nola jarraitu dezakegu bizirik euskaldun bezala unibertso berri honetan. Claro, formak aldatu dira, testuinguruak aldatu dira, baina ez dut uste funtsean hainbeste aldatu denik arazoa. Eta Azurmendik horri begira jartzen gaitu berriro. Ez despistatu, ez ahaztu funtsa, nola baita esan da. Hau guztia esan da, Jose Azurmendiri buruz hitz egin behar dugu. Ze Jose Azurmendik gorpuztuko luke orain artekoa. Euskal pentsalari garaikide bat da. Oso ona gainera, bere obra guztia hor dago, digitalizatuta jakinen, ez dut gehiago aipatuko. Gauza bat azpimarratu nahi nuke. Jose Azurmendik esaten dituenak ez dira garrantzitsuak berak esaten dituelako. Bezik eta berak esaten ditu garrantzitsuak direlako. Eta hori adibidez oso ondo ikusten da berak askotan esaten dituelako horrelako gauzak. Ez daukat ezer berririk esateko. Claro, berak funtsari begiratzen dio. Hor dago, nola baitezen daketatzena, ahaztu bezala egiten dugula. Beste ikuspuntu batetik, azpimarratuko nuke Azurmendiren landa lana. Arazo baten aurrean ez da teoria batekin hasten. Arazo baten aurrean egiten duena da informazioa bildu. Ikusi zer esan den gai honetan, momentu hontan, beste momentu batean, hemen eta han, etengabe, irakurri eta irakurri. Irakurri eta pentsatu. Irakurri eta pentsatu eta idatzi. Hiru horiek etengabe daude bere buruan bueltaka. Eta honetan guztian, konparazioari sekulako garrantzia ematen dio. Gogoratu lehengo aberatsarena. Inora ez da aberatsa, pobre ez baldin badoko ondoan. Hemen ere berdin. Gurea baloratzeko ere ikusi behar dugu beste aldeetan zer egin den. Eta hor adibidez azpimarratuko du kontu simple bat. Euskal arazoa ezin da ulertu laborategi batean bezala, isolatuta eta mikroskopio hartuta. Guk ikusi baritu gure arazoak, konektatu da beste gauza guztiekin. Eta Azurmendirekin bukatzeko azpimarratu nahi nuke
berak Euskal Herriarekiko erakusten duen konpromisoa. Eta ez da konpromiso teoriko bat. Ez da pankarta kontu bat. Azurmendik praktikan erakusten du bere konpromisoa eta ikusi besterik ez dago. Bueno, nik ez ditut kontuak atera, ditzek gehiago daki, baina idatzi duenaren zenbat idatzi du euskeraz. 80 gehiago. Horrek bakarrik ere erakusten du konpromisoa. Seguru izango lukela aukera famatuago izateko. Seguro, idatzi izan balu beste hizkuntzetan, baina bere ez dago prest bere burua saltzeko, liburu gehiago saltzeko. Bueno, honek guztiak esplikatzen du edo justifikatzen du zergatik horrelako katedra bat ere interesgarria edo beharrezkoa izan daitekean. Eta zergatik Joxe Azurmendik oso ondo gorpuzten duen honekin guztiarekin esaten deguna. Bukatzera noa esaldi simple batekin. Ezaguna da esaldi bat, oker ez banago bere momentuan Jon Maiak pertsolariak izan zuen, kantatzen duen herria ez da inoiz hilko, bestelako bertsioak ere badaude, dantzatzen duen herria ez da inoiz hilko, ni ez naiz kantatzen edo dantzatzen hasiko, lasai, baina utzi da zuen bukatzen esan ez, pentsatzen duen herria ez da inoiz hilko. Eskerrik asko.